Ahalduntze eta partaidetzako udal eskolak Debaldezko 15 ikastaro eskaintzen ditu gaztelaniaz eta euskaraz 3 hileko honetarako. Nazioarteko improbisatzaileen birak Tomasita Kiala kubatarra, Araceli Arguello argentinarra eta Maialen Lujanbio eta Julio Soto bersolariak ekarriko ditu Iruñara. Udalak mintzola ahozko lantegiak eta lanku kultur zerbitzuek sustatu dute nazioarteko improbisatzaileen bira. 106 izan gaik gainditu dute suhiltzaile postoren 17 plaza hornitzeko oposaketaren lehen froga. Aurkeztutako personen ia herenak gainditu du oraingoz ezagutza teorikoen gaineko frogan. Alemaniara hegazkinez joteko aukera martxora arte zabalduko da noainen. El silencio de las flores, Jose Lainez eta Kontxa Martinezek 2017ko Bienako printzia sariak dantza zabaltzeko aukeratutako koreografia aurkeztu dute. Ikuskizuna irailaren 22an estrenatuko da Barañaingo auditorioan. Hauek dira irailaren 18ak utzi dizkigun titularrak. Ahalduntze eta partaidetzako udal eskolak doako 15 ikastaro eskaintzen ditu gaztelaniaz eta euskeraz 3 hileko honetarako. Zentro elkarlaneko guneak hasiera eman dio 2018-2019ko ikasturteari partaidetzako gaietan trebatzeko jarduerak eskainiz elkarte kolektibo eta herritar aktiboei, ahalduntze eta partaidetzako udal eskolaren barruan. 3 hilekorako proposamena barne hartzen ditu 15 ikastaro 3 eta 108 ordu bitartekoak, gaztelaniaz zein euskeraz. Edukiak hainbat kategoria ezberdinetakoak dira. Beti ere, ahalduntzeari helduta 3 maila ezartzen dituen ikuspegi batetik. Ahalduntze personala, taldekoa eta komunitarioa. Horrez gain, aldi horretarako 3 hitzaldi eztabaida programatu dira hizlari hauekin. Daniel Inerariti filosofoa, Cristina Munge unibertsitate irakaslea, Fernando Pindado eta Jose Luis Pérez, Barcelona eta Gasteizko udalen prozesu partizipatuei lotutakoak. Eskaintza hori osorik aurkeztu dute herritarren partaidetzako eta gizarte ahalduntzeko zinegotzi ordezkaria Mikel Armendarizek eta alorreko zuzendari Anso Fernandezek, eta azaldu dute ahalduntze eta partaidetzako udal eskola publiko prestakuntza edukiak Kondestableko zentro elkarlaneko gunean emango direla, bai eta autobus geltoki zarreko erabilera anitzeko aretoan ere. Halaber, azpimarratu dute oraingoan, eta aurreko esperientziak aintzat hartuta edukiak erabiltzaileen eskaeretara egokituko direla. Gogorazi dute baitere programazio hau elkarlanean osatu dela herritarren partaidetzako eta gizarte ahalduntzeko alorraren eta alkatetzako alorreko berdintasun eta LGTBI atalaren artean eta lan ildo berri bat zedarritu dela hitzaldi, jardunaldi eta solasaldiez osatutako ziklo bat txertatuz. Zeinetan herritarren partaidetza, berdintasuna eta LGTBIko gaiak landuko baitira. Iruñako udala antolatzaile edo laguntzaile izango delarik. Hain zuzen ere, Iruña izango da indarkeri sexistei buruzko nazioarteko biltzarraren egoitza baluarten urriak 18-an. Eta Iruñan izango dira baitere, LGTBI gehi talde estatu topaketak baluarte azaroak 9-an. 3 hileko honetan ahalduntze personala lantzeko edukiek 54 prestakuntza ordu jotzen dute, adimen emozionalak landu eta mugikorrekin edukiak sortzeko gakoak ematen dituzten lantegien bidez bestea beste. Taldeen eta erakundeen ahalduntzeaz bezain batean guztira 171 ordu jotzen dute 8 prestakuntza ekintza antolatu dira. Kolektiboei laguntza eta aholkuak emateko eguneroko funtzionamentuan eta erakundekiko harremana bideratzeari begira. Luzeena talde jardunak eta prozesu kolektiboak bideratzea ikastaroa da, 108 ordu. Etaren moduluek aurreko ikasturtean izan zuten eskaria ikusita oraingoan osorik eskainiko da. Kategoria horren barruan beste ikastaro laburrago batzutara joan daiteke. Elkarte baten eguneroko kudeaketa, proiektuen eta diru laguntzen justifikazioa eta elkarteak eta administrazio elektronikoa. Azken 4 ikastaroak gizartea eta komunitatea ahalduntzeko dira, ja 100 ordu jotzen dute, eta zurrumurruen kontrako estrategiak eta feminismoaren hainbat alderdiren gaineko azterketak dituzte ardatz.
Hoietako bat, feminismoen eskola 57,5 ordu, urriaren 1 martxoaren 28 egingo da, eta feminismoaren barnako ibilbidea egingo du. Arloko 14 adituren eskutik, feminismoa gizarte mugimendu eta teoria filosofiko zein politiko gisa landutan. Zabali da ikastaro hoietan guztitan izena emateko epea. Behin-behineko izena emateko fitxa bat bete behar da. Egin nahi den ikastaro bakoitzeko bana. Aurrez aurre eman daiteke izena Zentro Elkarlaneko gunean, kale nagusia, 2. zenbakian 2. solairuan, astelehenetik ostiralera. Goizeko 9:00 ordubitara, arratsaldez, 5:00 8:00. Edo onlinez fitxa hori mp@pamplona.es helbide elektronikora bidaliz. Fitxa www.participa.pamplona.es webgunean deskargatu daiteke. Horrez gain, interesdunek 948-4202-66 telefonora deituta eskura ditzakete argibide gehiago. Ikastaro bakoitzean behin-behineko izen emateko epea amaituta eskatzaile guztiei jakinaraziko zaie onartuak izan diren edo ez. Orduan, lekua dutenek izen ematea berretsi beharko dute. Lantegiren baterako eskainitako lekuak baino eskaera gehiago badira, partaideak hautatuko dira ikastaro bakoitzaren berariazko irizpiden arabera, zeinen berri emango baitzaie kasuan kasu. Ikastaro ez gain, ahalduntze eta partaidezako udale eskolak 3 saio prestatu ditu ikuspegi filosofiko, teoriko eta arauzkotik jorratzeko partaidetza demokraziaren funtsezko oinarri gisa, eta hala Iruñeko udalak nola tokiko beste erakunde batzuek abiatutako herritarren prozesuen araubide askotarikoak. Saio guztiak kondestablen izango dira, 7:00 8:30 eta sarrera libre izango da. Urrian 2 izango dira hitzorduak, urriaren 3 asteazkenarekin Daniel Inerariti filosofo eta katedratikoak eta Kristina Monge zuzenbidean doktore eta politika zientzietan lizientziadunak demokrazia eta partaidetzari buruzko topaketa solasaldia irekiko dute. Urriaren 18 ostegunarekin herritarren partaidetza birpentsatuz erreglamendu berri bat lortzeko izenburupean. Hauxe izango da proposamenaren muina. Herritarren partaidetzako erreglamenduek tokiko entitatetan izan behar dituzten helburuak eta garapen bide egokiak. Saioa Bartzelonako udaleko partaidetza eta demokrazia aktiboko batzordeko Fernando Pindadok eta Gasteizko udaleko partaidetzako eta gizarte etxeetako departamentuko zuzendari Jose Luis Perezek bideratuko dute. Azaroan Bartzelonako Unibertsitate Autonomoko, Gobernuko eta Politika Publikoetako Institutuko Jaume Blasko ikerlariak eta Aradia Kooperatibako Patricia Martinezek eta Delicia Aguadok prozesu partizipatiboen ebaluazio izango dute hizpide. Ahalduntzeko prozesuei babesa emateko logika horren barruan berdintasun eta LGTBIko alorreko 2 ekimenen berri emango du urriaren 18-tik 20-ra baluarten izango den indarkeria sexistei buruzko nazioarteko biltzarra eta biltzar jauregi eta auditorio horretan bertan izango den LGTBI gehi taldeen estatu topaketak azaroaren 9-tik 11-ra. Nazioarteko improbisatzaileen birak Tomasita Kiala kubatarra, Araceli Arguello argentinarra eta Maialen Lujanbio eta Julio Soto bertsolariak ekarriko ditu Iruñera. Udalak, Mintzola, ahozko lantegiak eta lanku kultur zerbitzuek sustatu dute ekimen hau. Nazioarteko improbisatzaileek birak Tomasita Kiala repentista kubatarra, Araceli Arguello, paiadore argentinarra eta Maialen Lujanbio eta Julio Soto bertsolariak ekarriko ditu Iruñara urriaren 9 zentral aretoan eginen den saio batera. Iker Iriarte arituko da gai jartzaile eta sortzaileke elkar uler dezaten Maialen Arzallus eta Irati Majuelo itzultzaile bertsolariak izanen dira oholtza gainean. Mintzola ahozko lantegiak eta lanku kultur zerbitzuek bultzatu dute nazioarteko improbisatzaileen bira tokiko zenbait erakunderekin batera, Iruñaren kasuan udalarekin. Sarrera debalde izango da. Ekimenaren xehetasun guztiak prentsaurrekoan aurkeztu dituzte Maider Beloki kultura eta hezkuntzako zinegotzi ordezkariak eta Julio Soto Ezkurdia bertsolariak. Eta webgune hauetan daude eskuragarri.
pamplona.es edo vbikoitza.pamploneskultura.esen, baitere vbikoitza.mintzola.eus web orrian. Nazioarteko improvisatzaileen bira Iruñan hasiko da urriaren 9tik 14 garatuko da, eta egunero emanaldi bat eskainiko da. Iruñaren ondoren, Erandio, Hernani, Gasteiz, Baiona eta Donostian izanen dira. Hiri horietan guztitan egonen dira Tomasita Kiala eta Araceli Arguello, eta txandakatuz joanen dira Maialen Lujanbio, Ametsa Arzaiuz, Jone Uria, Xabi Igoa eta Julio Soto bersolariak. Tomasitakiala.kubanoaren ordezkari garrantzitsuenetakoa da Kuban eta lehendik ere egona da Iruñan, zehazki 1988an. Udalak eta Nafarroko bersozale elkarteak antolatutako bersoaroa zikloan parte hartu baitzuen. 1971ean Arroyo de Floresen sortua hiriburua joan zen lehen eta bigarren hezkuntzako ikasketak itsuendako ikastetxe batean egiteko. Kasualitatez iritsi zen improvisazioaren mundura eta lehen urratsak afizionatu gisa egin ondotik eremu profesionalera egin zuen salto, beti ere herri mugimenduarekin zuen lotura abandonatu gabe. Bere emanaldi gehienek guateke, serenata eta auzo zein herrietako festetan eskainiz, ipuinak, kantak eta olerkiak ere idazten ditu. Punto kubanoaren jatorria Andaluzian eta Kanariar uhartetan dago eta Afrikako musika osagaia ditu. Gaur egun nahiko ezaguna da, belaunaldi berrietan ere edatzen ari da eta gero eta emakume gehiago aritzen dira. Banaka edo bikoteka egiten da eta ahapaldien artean honako instrumentuez sortutako musika erritmoak txertatzen dira. Lautea, gitarra espainiarra, treskubatarra edo timplea. Gaztea izanagatik, Araceli Arguellok ibilbide esanguratsua dauka 23 urterekin, duela 10 urte pasatxo hasi baitzen Paiadan. Tradizio hori etxean ezagutu zuen eta 12 urterekin jada gitarraz lagunduta aritzen zen kantuan. Egun hizkuntza eta literatura ikasten du Villa Maria Unibertsitatean. Paiadak tipikoak dira Argentinan, Uruguayen, Paraguayen eta Brasilgo hegoaldean, eta paia esaten zaie Txilen. Bakarka edo leian, paiadorek gitarraren musika lagun aritzen dira neurri ezberdinak erabiliz. Milonga izaten da erritmorik erabilena, baina baita beste hauek ere, cielito, zifra, habanera, bidalita edo balsa. Paiadoren topaketak eta jardunaldiak antolatzen dira eta helburua gero eta gehiago improvisazioaren mundua gaztei eta emakumei helaraztea da. Maialen Lujanbio Hernaniarra da eta bersolari txapelketa nagusia irabazi duen lehen emakumea 2009an hain zuzen. Titulu hori berretsi zuen 2017an eta 21. mendeko bersolaririk onena dela diote askok. Lujanbio 11 urte zituela hasi zen berso eskolan eta ordutik gutxira gailentzen hasi zen. 15 urterekin lehen aldiz irten zen plazara kantatzera. Hondarribian, Itzalandiko Antoni Egaña, Angel Mari Peña Garikano eta Cristina Mardaras bersolariekin batera. Orduz geroztik hainbat txapelketa konkistatu ditu kategoria gorenekoa 2009an eskuratzeraino. Arte ederretako lizientziaduna da Euskal Herriko Unibertsitatean eta graduondo bat egin zuen Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzia Fakultatean. Julio Soto, Nafarroko bersolari txapelketako txapelduna da, Euskal Filologian lizientziaduna da eta Iruñako berso eskolan trebatu zen bersolaritzan hiri horretan bizi baita bere familiarekin. Nafarroko eskolen arteko txapelketa irabazi zuen 2003an, 4an eta 5an. 2006an Nafarroko txapelketa nagusiko finalara iritsi zen. 2008an 3. geratu zen eta 2009an 2. Xavier Silveiraren aurka izandako lehia handiko finalean. 2010an azkenean txapela lortu zuen eta 2011an ere bai. 2013ko edizioan txapeldun orde izan zen, 2015an 3. aldiz lortu zuen txapela eta 2017an 4. aldiz. Bira hau bersozale elkarteak bultzatu eta Iruñan ere izan ziren beste ekimenen hildo beretik doa. Beste Donostia 2016 kultur hiriburutzaren jardueren barruan nazioarteko topaketa bat egin zen Sardinia, Katalunia eta Kurdistanko improbisatzaileekin.
Prentsaurrekoan aurkeztutako proiektua Mintzola ahozko lantegiak eta Lanku kultur zerbitzuak bultzatu dute. Mintzola ahozko lantegiak bersolaritza mundura zabaltzen eta nazioarteko kantu improvisatuak ezagutarazteko lan egiten du. Kultur zerbitzuak proposamen berriak taularatzeko apustua egiten, bi erakunden arteko sinergia hori esker garatuko da nazioarteko improvisatzaileen bira, bai eta honako laguntzaile hauei esker ere. Iruña, Erandio, Hernani eta Gasteizko udalak. Euskal Kultur Erakundea, Aizebegi Jaialdia Donostia Festak eta Donostia Kultura Erakundea. Mintzolak bersolaritza mundura zabaltzeko eta beste nazioarteko kantu improvisatuak ezagutarazteko lanean diatu. Eta Lanku proposamen berriak taularatzeko apustuak eginez. Sinergia horiek batuta gauzatuko da nazioarteko improvisatzaileen bira. Ez da antzerako zerbait egiten den lehen aldia. Berrozar elkarteak kanpoko topaketetan parte hartu izan du beste kulturetako improvisatzaileekin. Eta hemen ere egin dira honelako emanaldiak. Gertuen daukagu 2006koa. 2006an Donostia nazioarteko topaketa bat egin baitzen Donostia 2006 kultur hiriburutzaren baitan. Bideo bat, ez da gero ikusiko dugu bideo bat, eta bertan ikusiko ditugu orduan zentralaretoan Sardinia, Katalunia, Kurdistango eta Euskal Herriko improvisatzaileek egin genuen emanaldia. Antzerako proiektuekin jarraitzeko Donostia 2006 emandako babesa izango du nazioarteko improvisatzaileen bira honek. Ez da zubea bera-berean bira honen ibilbidea osatzeko izan ditugun tokian tokiko bideide edo antolatzaileak. 106 izendagaiek suhiltzaile posturako 17 plaza hornitzeko oposaketaren lehen proba gainditu dute, aurkeztutako pertsonen ia herenak. Guztira 106 hautagaik aurkeztutako 354 pertsonen ia herenak gainditu dute Nafarroko administrazioaren eta haren erakunde autonomoen zerbitzura lan egiteko suhiltzaileen lanpostoaren 17 plaza oposaketa bidez hornitzeko deialdiaren lehen froga. Azterketa larunbat honetan egin zuten Nafarroko Unibertsitate Publikoko gelatan. Horrela, agertu da Nafarroko gobernuaren atariko izapiden eta zerbitzuen katalogoaren fitxan. Aurreko deialdiarekin alderatuta gainditu duten pertsonen kopuru askoz ere handiagoa izan da. Oposiziogileen prestaketa honaz gain, bi faktore medio. Epaimahaiak deialdian bertan adierazitako erreferentzi bibliografikoen araberako froga jarri du. 150 galdera gomendatutako ikasketa eskuliburuetatik atera bai ditu, gaikako 4 bloketan zatituta. Era berean, gehieneko puntuazioaren erdia lortzea eskatzen zen froga osoan eta iazko deialdian gaikako 4 bloketako bakoitzean kalifikaziorik onena ateratako hautagaiari emandako puntuazioaren erdia atera behar zen gutxienez. Deialdian adierazi moduan, behin-behineko emaitzen aurrean alegazioak aurkezteko epea ireki da irailaren 24 bitarte eta behin horiek aztertuta gainditutako pertsonen behin betiko zerrenda argitaratuko da. Puntuazio onena lortzen duten 100 pertsonak froga fisikoetara igaroko dira, eta ondoren 3. frogan ariketa psikoteknikoak eta elkarrizketa personalak eta edo taldekoak egin beharko dituzte. Behin oposaketaren lehen fasea gaindituta, izangaiek gaitasun psikiko-fisikoaren azterketa gainditu eta plaza hutsak hautatu beharko dituzte. Azkenik, oinarrizko prestakuntza ikastaroa egiteko, Nafarroko Segurtasun eta Larrialdien Eskolan postua hartu baino lehen. Alemaniara hegazkinez joateko aukera martxora arte luzatuko da. Frankfurt gertuago dugu Iruñatik duela zenbait hilabete. Lufthansa konpainiak erabaki zuen hegazkin bidaiak eskaintzea Iruñako aireportutik Alemaniako hiriburura eta emaitzak onak izan direla diote. 10 hilabetean 32.000 bidaiari izan ditu eta hegazkin hoien okupazioa 170%koa izan da. Uda froga garaia izan zen eta erabaki dute hegaldi hoiek denboran zabaldu eginen dituztela eta gutxienez martxora arte aukera izanen dela Iruña Frankfurt bidaiak egiteko.
Astean 4 bidai izanen dira Frankfurtera joateko eta beste 4 Alemaniako hiriburutik Iruñara itzultzeko. Jose Lainez eta Kontxa Martínez koreografoen El Silencio de las Flores ikuskizunak irailaren 22an estreinatuko da Barañaingo auditoriumean. 2017an kulturaren Bienako Printzia sarian jasotako zenbatekoa El Silencio de las Flores dantza ikuskizun garaikideren obraren estreneko ekitaldira bideratzea erabaki dute Jose Lainez eta Kontxa Martínez koreografoek. Irailaren 22an Barañaingo auditorioan aurkeztuko den muntai honekin koreografoek dantza zabaldu nahi dute. Sarrera debalde da eta gonbidapena lehiatilan jaso beharko da. Atzo goizean aurkeztu dute obra eta aurkezpen lanetan ibili dira Mamen Oroz eta Marta Coronado Nafarroko Gobernuko kultura ekintzako zuzendaria eta arte zuzendaria urrenez-urren. Laida Aldaz eta Carmen Larraz proiektuaren koreografia laguntzaileak eta Jose Lainez eta Kontxa Martínez kulturaren Biena Printzearen 2017ko sarituak. Proiektuaren sinopsia: isiltasuna soinuaren erabateko absentzia baldin bada, giza komunikazioaren eremuan hitz egiteari uko egitea ere bada. Soinu absentziak ordea ez du beti esan nahi komunikaziorik ez dagoenik, isiltasuna solemnia izan daiteke argigarria. Obra honek isiltasunaren barrena bidaiatzea proposatzen digu. Zarataren absentzia ez ezik irudien gelditasuna, konzeptu etenak eta ez hitzezko harremanean ere errepara dezagun. Isiltasuna sortze eta bilaketa tresnatzat hartzea bat egiten gaituenaren kausa bilatzeko eta harremanen inguruan ikertzeko. Isiltasunaren talde introspekzioa haren hutsarekin eta osotasunarekin. Jose Lainez eta Kontxa Martínez aintzindariak izan ziren dantza garaikidea Espainian sartzen. Haien ikuspegi artistiko gorputzak espazioarekin duen harreman esperimental eta probokatzaileen oinarritzen da, eta hainbat belaunaldiz dantza garaikidearen sortzaile eta dantzerik inspiraziotzat hartu dute ikuspegi hori. 16 urte zituztenean Jose Lainez eta Kontxa Martínez Donostitik Amsterdanera joan ziren eta 5 urtez dantzan aritu ziren Het National Ballet Konpainian. Donostiara itzuli zirenean, hau da, 1970an dantza garaikideko lehen taldea eratu zuten, Anexa izenaren pean, eta proposamen artistiko berri bat egitea lortu zuten. Proposamen hauslea, provokatzailea eta abangoardista izango zen. 1973an ezustean sartu ziren Barcelonako agertokian, Kapsa antzokiak hainbat hilabetetarako lana programatu zien. Jose Lainez eta Kontxa Martínez Barcelonako Antzerki Institutuaren irakasleen kidegoan sartu ziren. Gainera, Jose Lainez denbora batez dantza garaikidea saileko koordinatzailea izan zen. Beranduago Iruñeko Pablo Sarasate musika konserbatorioaren dantza saileko zuzendari izatera pasa eta Jauzkari dantza garaikideko taldea sortu zuten. Dantza talde berriarekin ordura arte, balletarekin lotura handiegirik ez zuen musika erabiliz lan provokatzaile eta konprometituak eszenaratu zituzten. Europa parte batean zeharkatu zuten eta sari ugari irabazi zituzten. Jose Lainezek eta Kontxa Martínezek Piei junto a pie dantza konpainiarekin antzestu zituzten haien azkeneko obrak Iruñan 2010an Iruñako Gaiarre antzokian. 2017ko maiatzaren 27an Lainezek eta Martínezek kulturaren Biena Printzaren saria jaso zuten. Haien sortze lan, eszenaratze eta prestakuntzarekin dantza garaikideari ekarpen garrantzitsua egiteagatik. Zeroa tarteka lainotxo egongo da zaparda txiki ertainak eta trumuitxoa bota ditzake probabilitate handiagoarekin egunaren bigarren partean. Eki osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, egunaren lehenengo partean hego-ekialdetik ibiliko da bolada gogor batzuekin, eta arratsaldean ipar-ekialdetik finkatuz joango da. Temperatura maksimo gutxi jaitsiko dira. Asteazkenean zerua lainotxo egongo da eta goizean lainotza txikitu egingo da. Egunaren bigarren partean bero lainoa garatuko dira eta zaparrada txikia bota ditzake. Noizean behin ertainak eta trumoitsuak. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da,
Arratsaldean ipar eta ipar-ekialdetik finkatuko da, tarte biziekin, tenperaturan aldaketarik ez. Ahalduntze eta partaidetzako udal eskolak Debaldezko 15 ikastaro eskaintzen ditu gaztelaniaz eta euskaraz 3 hileko honetarako. Nazioarteko improbisatzaileen birak Tomasita Kiala kubatarra, Araceli Arguello argentinarra eta Maialen Lujanbio eta Julio Soto bersolariak ekarriko ditu Iruñara. Udalak mintzola ahozko lantegiak eta lanku kultur zerbitzuek sustatu dute nazioarteko improbisatzaileen bira. 106 izan gaik gainditu dute suhiltzaile postoren 17 plaza hornitzeko oposaketaren lehen froga. Aurkeztutako personen ia herenak gainditu du oraingoz ezagutza teorikoen gaineko frogan. Alemaniara hegazkinez joteko aukera martxora arte zabalduko da noainen. El silencio de las flores, Jose Lainez eta Kontxa Martinezek 2017ko Bienako printzea sariak dantza zabaltzeko aukeratutako koreografia aurkeztu dute. Ikuskizuna irailaren 22an estrenatuko da Barañaingo auditorioan.